Bueno, hau da igual hausnarketa bat, igeriketako askotan ite dauna, ez? Daukagu jende asko igeri iten, baina beti gaude hor itxita, eta aldi beren ikuste diteu, triatloia animatzen dela jendea, baina gaztea, nola baiz, baina 16, 17, 18 urtetik aurre, gazteala triatloia lantzen, ez dakit zer. Eta hor aldi beren, badaude oso ume batzuk, triatletan seme alabak ere, triatloian gustoi ere badakaten, eruditu zaigu dela dena uztartzeula, osea, igeri indun jende horrei aukera bat emate zaio, igeri itendakin jende horrei aukera bat emate zaio, aldi beren aukera emateigu kanpoa ateatzeko, beste espezialidade batzuk lantzeko, eta aldi beren irutzea igulako Tolosane baita, jende asko daula triatloian gustu hoi daukana, arroi daukana, ikusitu nahi agurasok, familiko kortan, orduan, nik uste dena elkartzeala eta oso aukera ona dela oentxe, udaran, pixkat baumekin hau lantzeko. Bai. Bitxanda dauzkau, bitxanda nagusiki, eta gero badao jendea, aste bete bakarrekin gauna. Oso ondo, lehenengo txanda honetan, 28, 30rekin ibiliko gea, 2 astetan, oso pozik, oso gustu gaude egia esan. 6-7 urtetatik, 3 urte arte etorri daitezke, eta denetatik etorri dira, txikienetatik handinetaraino. Normalean triatloia garai batean gizonezkoen kirola izaten zen, emakumeak hasi dira animatzen, zuen kasuan berdina gertatu da? Bai, neskak eta mutilak berdin daude, esan dugu igual neska gehiago daudela, eta berdintasuna nabari da gerozta gehiago. Nola antolatu duzue kanpusa, zer da ikasleek ikasiko dutena? Bueno, oso ludikoa izangoa, ludoteka baten antzea, jolas asko ingo deu, baina beti erabiliko ditugu tresnaiak, ez? Ingo deu, igeringo deu, txanokin jolastuko gea, kaskoaken ibiliko gea, oinetako jantzi, kendu, eta gero bai, egunero pixkat espezialidade bat. Astelen asteazkena ostirala batez ere igeringo deu, asteazkenetan hondartzan ibiliko gea, eta astearri da ostegunetan bizikletakin ibiliko gea. Gero bizikletakin ibiltzeanen, baita ere mekanikako atal bat, pixkat, pintxazo diala, beste dela, rueda puztu diala, holako lantxo bate bai, ingo dugu. Pixkat oso dena ikutxu nahi dugu, eta aldiberen oso ludikoa izatea nahi dugu, oso ludikoa, bai. Aste honetan hasi duzuek kampus hau, baina oraingoz ja balorazio batzuk jasoko zen dituzten gaztetxoenak gustokoa izan da, nolako iritzia gaude? Bai, orokorren berria danez, nik uste jendea gustu hartu dula, eta bai batzuk igeriketa eta bizikleta asko erabili ez dutena neguan, udaran aprobetxatu dute dena lantzeko. Zer dituze gaur? Jokuk eta asko lantzitu bai, kaskoa nola kendu eta igeri nola intala. Zaila alda triatloia, bizikleta utzi igeriketa korrika zaila alda? Bueno, asko ez bazu entrenatzen bai, bestela ez. Eta hemendik aurrera begira, uste duzue triatloian ibiltzeko gai izango zaretela? Bai, asko gustatzen zaigu eta ibiltze gare baita eta triatloi batzuk jain diteu. Da zaila alda? Ez, bueno, segun, porque batzuk die itxason eta beste batzuk piztinan edola. Bueno, azaldu guzu pixka bat, nola dijoa triatloiaren antolaketa? Da pixka bat entrenatzea eta jakitea igeri egiten, eta bizikletan eta korri egiten. Eta aldaketa horiek batetik bestera, kilo batetik bestera, badakizu egiten? Bai, batzutan zailagoa izaten da eta beste batzutan ez. Ikusi dugu orain jokuak egiten ari zaretela, eta bizikleta hartzera zoazte, egun hauetan zehar zer egin behar duzue? Gaur bizikleta buelta batzuk ematea etorri geha, da bihar adibidez Donostia joan behar geha hondartzan ibiltzai geri egitea da korritea. Da, holako jokuk bizikletakin, da piztinatan ebe ibiltze geha teknika pixka bat ikasteko. Eta zergatik apuntatu zara, zein izan da arrazoia? Pues, 3 gauzak asko usta ez ezkitelako itea, da, ze muzkoa zan. Da, orduan, probatzeko. Beraz, Tolosako triatloi taldeak eta igeriketa taldeak antolatu duten kampus hau, zer iruditzen zaizu, positiboa da? Bai, oso positiboa da. Gogotxu egiten da. Beno, azale guzu pixka bat, nola eman diozu hasiera kampusari gogorra alda? Karrerak taitea nik usteet gogorra izango dela, baina entrenamentutan eta asko ez duguten matxakatzen. Eta zein izan da arrazoia animatzeko kampusera? Pixka eta kirolaiteko eta divertitzeko eta lagun berrikiteko
aukera ona izango zala uste genuen eta etorri ginen. Eta ikusi dugu ja ariketak egiten hasi zaretela, nolako ariketak dira, zaiak? Ez, errexak. Eta ze ariketa egin dituzu oraingoz? Guain, pañuelito dugu. Baina uste zirkuito bat olain behar deula.